Esatea lehenik eta behin, gai honi buruz eztabaidatzen ari garela udal afektatuetan batzarretako plenoetan, Bizkaiko batzar nagusietako plenoan, Madrilgo Kongresuko plenoan, eta orain hemen Eusko Legebiltzarreko plenoan, Bizkaiko eta Kantabriako herritarrak biltzen dituen herri plataforma batek duela urte eta erdi sortu zenetik egindako lan handiagatik. Santander Bilbo trenaren aldeko plataformak egindako lan handiagatik. Eskertza haiei beraz, pleno hoietan guztietan eztabaidatzen ari diren gai zentralak haiek jarri dituztelako mailaren gainean. Zergatik sortu zen 2008ko erdialdean plataforma hau? Pandemiak eragindako murrizketek Santander Bilbo tren lineari ia akabera eman ziotelako. Pandemia baino lehen ja nahiko gainbeheran zegoen, 3 bat bidai zeuden egunean, eta pandemiarekin 3 bidai horietatik 2 kendu ziren. Santanderetik Bilbora zihoazen bidaiak. Beraz, ezinezkoa zen egun berean, Karrantzatik adibidez Bilbora joatea eta egun berean itzultzea. Gainbehera hori aspalditik zetorren, naiz eta orain berreskuratu egin diren pandemia aurreko 3 bidai horiek, eguneko 3 bidai horiek, egia esan 2002tik erabateko gainbeheran dago orain trenbide estuko Santander Bilbo linea, eta batez ere gainbehera hori azeleratu zen 2012-2013an Renferen kudeaketara pasazenean linea. Karrantza eta Bilbo lotzen dituen tren linea horrek duela 20 urte baino zerbitzu gutxiago ematen ditu egunean. Egia da orain egun berean joan eta itzul zaitezkeela, baina eta beraz puntualak diren bidaietarako balio dezake horrek, baina modu ohikoan erabili behar bada lanera joateko edo ikastera joateko, erabat eznahikoa da. Gainera, intzidentziak dauzka ia egunero. Arazoak, matxurak, makinistak falta dira, zerbitzua oso eskasa da. Eta uste dugu, enkarterriko biztanleek behar dutela, EAeko beste edozein eskualdetako herritarrek bezala, garraio duin bat. Eta hori ez da gertatzen. Oso bitxia bada ere, tren hau, Santander eta Bilbo lotzen dituen bidestuko trenak, denbora gehiago tardatzen du gaur egun duela 40 urte baino. Astiroago doa gaur egun duela 40 urte baino. 1980an 55 minutu behar zituen Karrantzatik Bilboko deustura joateko, eta azken 2 urteetan behar ditu 15 minutu gehiago, 70 minutu. Nola da posible hori? Azken urteotan, inoiz baino ohikoagoak direlako arazo teknikoengatik abiadura maksimoa murriztuta duten tarteak. Eta arazo tekniko horiek mantentze faltagatik datoz. Batzuetan tuneletan daude arazoak, beste batzuetan espondetan, katenarian, geltokietan. Alegia, azpiegitura fisiko bera ez dago ondo mantenduta. Beraz, zerbitzuak txarrak dira edo eskasak, azpiegiturak ere txarrak dira, eta azpiegiturek ere behar dituzte inbertsio garrantzitsuak. Kalitatezko zerbitzu bat eman ahal izateko. Ibilbide osoa ez dago bikoiztuta. Eta gainera, ibilbide osoa ere ez dago elektrifikatuta. Karrantza Aranguren elektrifikatzeko lizitazioa, kasualidadez, duela 2 aste atera zituen Adifek. Esaten dut kasualidadez, edo ez. Segurazki izan da Santander Bilbo trenaren aldeko plataformak egindako lanagatik. Atera dute lizitaziora Aranguren eta Karrantza arteko tartea elektrifikatzeko Adifek 3,8 milioi euroren truke. Gainera, trenbide honetan badaude trenbidearen mailako pasagune arriskutsu pilo bat. Horregatik guztiagatik, proposamen bat ekarri dugu, 3 puntukoa, Bizkaiko batzar nagusietan gehiengo zabalaz onetsi zena duela hilabete eta erdi. Eusko Legebiltzarraren gehiengo zabalaren konpromiso politikoa ere lortzeko asmoarekin. Proposamenaren lehen puntua orokorra da eta eskumenak dituzten administrazioei bideratua.
zer eskatzen diegu? Hobekuntzak egiteko gestioak egin ditzaten. Bigarren puntua, administrazio eskudun berdinei esaten diegu lehenbailen negoziatu dezatela aldiriko tren hauen transferentzia. Eta azkenik, hirugarren puntua, bideratuagoa Espainiako gobernura, Mitmari, Renferi eta Adifi, esateko hobekuntza neurri zehatzak arditzatela lehenbailen, bai zerbitzuak hobetzeko eta baita ere azpiegiturak hobetzeko. Alegia maiztasunak, elektrifikazioa, informazioa eta abar. Babes politiko ahalik eta zabalena lortzeko proposamena da, zeinetan nahita ez ditugu bestelako gaiak sartu nahi izan. Eta noski, bereziki hitz egiten ari naiz abiadura handiko trenaz. Diskursoan gutxienez, hitz gutxi batzuk esan nahi nituzke dena den abiadura handiko trenaz. Ze abiadura handiko trenak aldiriko trenen azken 20-30 urtetako gainbera absolutuarekin lotura handia duelako. Eta horretarako ez dut erabiliko EH Bilduk egindako azterlanik. Baizik eta AIREF, ardura fiskaleko autoridade independienteak, iaz argitaratutako txosten bat. Estudio sobre infraestructuras de transporte izenekoa. Bertan, alderatzen ziren, aldiriko trenetako eta abiadura handiko trenetako alde batetik bidaiariak eta bestetik inbertsioak. Eta emaitza oso reveladorea da, oso gardena da. Azterlanean esaten da, Espainiar estatuko tren bidaiari guztien 80% aldiriko trenak erabiltzen dituzte. Tren erabiltzaile guztien 80% aldiriko trenak erabiltzen dituztela. Eta 2018an horiek izan ziren 560 milioi bidaiari. Estatu osoan aldirikoak erabili zituztenak. HT-aren erabiltzaileak 2018 urte berean 30 milioi. Alegia, ia 20 aldiz bidaiari gutxiago. Eta orain ikus ditzagun inbertsioak. Eta inbertsioak ez gara zentratuko urte bakar batean, hartuko dugu tarte zabalago bat, 30 urtekoa, nik uste nahikoa dala emaitza signifikatiboa izateko, eta AIREFek berak hartzen du 1980 eta 2018 garren urteen bitarteko inbertsioak konparatzen ditu. Aldirikoetan zenbat inbertsio egin dira tarte horretan? 30 urteko tarte horretan, 3.600 milioi. Eta abiadura handiko trenean, 56.000 milioi. Ia 20 aldiz gehiago. Alegia, ia 20 aldiz bidaiari gehiago eraman dituzten aldirikoetan, azken 30 urtetan inbertitu da, ia 20 aldiz gutxiago. Abiadura handiko trenean baino. AIREFek berak izenburu hau jarri zion azterlana iragartzeko prensa oharrari. La Autoridad Independiente de Responsabilidad Fiscal constata el fuerte esfuerzo inversor en la alta velocidad frente a una inversión insuficiente en cercanías y propone poner el foco en los criterios de movilidad. Hain zuzen ere, esaldiaren azken zatian zentratu gara proposamen hau ona ekarriz, alegia mugikortasun irizpideetan, eta esan bezala, abiadura handiko trena ez dugu ez da aipatu ere egin, gaur hemen bozkatuko den legez besteko proposamenean, nahi genuelako, hain zuzen ere, proposamenak ahalik eta babes zabalena izatea. Madrilen duela apenas 2 egun beste batzuk egin ez duten bezala.